momentua, gure lehiaketako momentua. Zer modu, Santxon? Oso ondo. Ondo? Biluze hasitakoan beti. Bai, ez da. Nik arazo izan ditut gero etxera joan eta... Baina, platoan, hemen eroso sentitzen naiz. Zure lagunek zer? Hauek ere eroso. Deituko diegu? Datozen lagunen Venga, lehiakidea! gure laguntxuek, badator! Torri! Ian eta Lene, veteranoen lekuan. Joldi eta Julen, eta Julen eta Naro ere badatoz. Azte irudikote! Ian, Elene, ze moduz, Gabon? Ondo. Ondo veteranoen leku hartuta, 3. saioa zuentzat. Bai. Bueno, Ian, gamiz fikatik zatoz, Bai. gogoratuko dugu. Fiketik. Fiketik, zatoz. Fikea dago, gamizta Bai, fiken. fikea dago, gamiz eta fik artean. Eta, bueno, esan dugu beste musikaria zarala. Bai. Eta mendi lasterketape, bai. Bai, bueno, ondala egitxe hasi nintzen, indo baten bat, eta egurra baten ari lain, bai. Gorpuzkera hona dugazu hortarako, Bai? Bai. Itxuri Baina horako zu horretarako. bai, Bai. bai. Zein da holan egizun gustukoena orain arte? Bueno, fiken, herrien inuen bat, burdineziko lasterketa izen zan, eta zean burdinezi egon zan, gerra zibilan eta hori. Ederra. Eta egon ziren hor rekrazio antzeko batzuk egiten, soldauduek eta eta oso txula izen zan. Bai, Horrela korrika, ederra. noski, egin behar korrika. Soldadoa daude. Ondo, Elene, bestak beste eskubaloi egindako edo egiten zu? Itxina hauen eta hain berriro beltenaz. Ze ona. Ezkerra? Ez, Bueno, baina ona alere. bai. Non ibiltzen zara? Urduli zen. Urduli zen? Bai. Eta badautaldi hor, bueno, egingo dugulako apurtxu bete deialdia be bai, gupe eskubaloi eginda, gaztetan bai, emakumiek iristen da momentu bet, bai, gautzi nola egiten ezean, dugula ezta? kirola, eta ez dago ohitur hori, eta ze hona dan gero, taldien batzen gara nien, egiten Taldearen dugu izena? nien. Urduliz eskubaloitan. Urduriz eskualoia, txalo bat! Bataldekidean abegire eta zerbait animatzen, Hori. 3. saioa, 325 euro, bi finaltxo bere egin ditugulako eurekin, ongi etorri. Kerrik asko. Joldi eta Julen, gurean, bigarren ez, ongi etorri? Eskerrik asko. Ondo ez da? Bai. Erdi-erdian, gozo-gozo. Leku hartuta. Ondo babestuta. Ni luzen leku hartuta, hori garrantzitsua da. Naiz eta Joldi, zuk saio honetan lekua ondo hartu zenuen. Iragan garaietan ere, konta iguzu? Bueno, hilobakin etorri nintzen. Zure hilogarekin etorri zinen? Bai, bai. Zema saio egin zenituzten, gogoan duzu? Bai, bi. Bi! Bai, bai, bi oso onak. Baina bi saio horietan ze gertatu zen? Ba, lehenengoan botea, etorri eta botea. Etorri eta zaku eraman zuten, zematekoa? Ez niz oroitzen. Ah, bueno, ja gastatuta dago, ezta? Hombre, joño aspaldi gaineaz. Orain hilogarekin ez, Julenekin etorri zara, baina bazkide ona hau ere, eh? Bai, bai. Julen, gustora milu zen? Bai, oso. Hementxe fitxak aipatzen du eta nabaritu izan dizugu zuri, Ebaristo kantua jarri dugunean eta kontzertu zale amorratu da omen. Bai, gustoko dekot. Talde- Musikaren historizia eta lan, Bai. bai entzutea eta jartzea musika gustoko dekot. Orain horrela talde fetixerik edo, aipatu beharko bagenu, bat, Bat, Metallica, dibes. Metallica, eh? Bai. Nothing else matter eta... Melena Kastintzen. Akaso, Melena Kastintzen. Hori da. Zer den, konfiantza. Aprobetxatu eta animo bikote sorte hon. Bai, eskerrik asko. Ba, Julen pari gaur, beste Julen badatorlako, Tolosatik zatozi, Julen Naroa ze moduz? Ondo. Oso ondo. Kuadrilleko lagunek, Naroa. Bai. Bai, animatu zari, nok ekarri behar nor, edo bizon arteko gauza bat Julen izan da. gehiago berez. Bai, eh? Julenek bultzatu ziten, eta azkenean, baiezkoa. Ondo, Julen ingenieritza eta ikasita, zer egiten orain? Oain, masterra eta lanen bita. Ah, oso, ondo. Eta, gustora zabiltz? Bai, denbora gabe, baina guztua. Ondo. Ondo, saskibaloi, bai batak eta bai bestiek. Bai, bueno, nila utzita, Julen ibili nintzen, baina gain ja ez. Julen, zu bai, ondino? Bai, jaki biok altu gehan, ba... Bai, ez da. Ba, aprobetxatzen hori, Konfiantza dago ezta? hemen. Naroa, zuk zer ikasita? Nik matematikak. Eta Eta orain? master bat idun, eta bain lanen. Inteligentzia artifiziala Hoi da. torlako gauzekaz, ezta? Hoi da. Hau etorkizuneko kontu eta? Aplikatuko duzu emin luzen? Ikusiko. Saiatuko gara. Aplikatu zuen adimena, aldela. Bai. Bai, aldana, baina ze interesgarri hau, jarraituko dugu berbetan, ongi etorri, bideok. Eskerrik asko. Eta ongi etorri emango diogu zakuari ere. Erne, gaur, jokoan, 52.006 euro! Sekulakoa gure publiko ere, askoiti arraro bazurek! Bide batez, hauek ere promozionatu nahi izan dutelako. Instagramen, ikasbi 24, ikasbi deirako ari dira dirua biltzen. Benetan? Bonboiak, polboroiak eta gertxeak. Onak? Txalo bero batzu dira herri. A ber, Bai. a ber, Kontuz, a ber. hemen negozioa dagota. Bonboiek, polboroiek eta? Gertxeak. Bale, niri apuntatu bonboiek, badaku eskuartien orain? Negozio egiteko? Ez? Bueno, ordaintzen batzutik bi alduko zuie, eta bera. Bale, Bidali, eh? venga,
Nila bai. Ondo. Ikasbideetako bonboiek onenak diez mundukuek. Hori horrela da. Euskaldunek! Bitabi. Jarri. Gero ikusiko. Ian Helene, sakutxo eskuratuta hemen bonboi barik joango dira, danak erosikuz geuk. Hori ba. Ondo, horretarako, ondo dakizuen moduen puntua biltzen hasiko gara, arrasto gure lehenengo probarekin, eta lehenengo taulan, zeuek erantzuten lehenak, toki askotan eskatzen da, dio lehenengo arrastoak. Vale. Garagardoa. Ioldi, Julen. Dirua. Julen, naroa. Nortasun agiria. Ezabiltzi txarto. Eskatzea libre, da? Denok dugu bat, gutxienez. Vale. Txartela. Ioldi, Julen. Karneta. Julen, naroa. Abizena. Batzuetan puntuz jantzita ikusten dugu. Izena. Ioldi, Julen. Paso. Julen, naroa. Argazkia. Venga, askotan ahazten zaigu, ona da. Bai. Irudikatu puntu horiek, askotan ahaztu. denok Gidatzeko dugu bat. baimena. Gidatzeko baimena, Ioldi, Julen. Baimena. Oroar. Kartera. Venga, hortxe gabiltz, Julen, naroa. Kartera. Ez. Zurea ez ezaguna da niretzat. Ja. Izan beharko Paso. litzateke. Paso. Joldi, Julen. Zenbakia. Karnetaren zenbakia. Ez. Zenbakia, bueno... Julen, naroa. Pasaitza. Pasaitza, osondo. Zenbaki zere osatua. Julen eta naroa, lehenbiziko puntuak, 60, zuentzat. Zondo. Ondo hor, bueltak ibili gara, karnetan zenbakiekin gora eta bera. Venga, bigarren kontzeptu eskutua, Joldi, Julen zenbak erantzuten. Eta lehenengo arrastoak dio, zinemaldi asko bizitatzen ditut. Pelikula. Julen, naroa. Aktorea. Ian Helene. Palomitak. Zinemalditan. Zenbakiak baino, nahiago letrak. Oso na dau. Azpitituluak. Oso ondo. Ondo. Bikain! Lauro eta mar puntu. Joldi, Julen. Ondo, usaimena, martxan jarrita, gure lehiakideak. Azpeitituluak, azpeitituluak, badakizu, bere gulertzeko. Azpeitian ez dago beharrik, Argiago hitz egiten duzu, Tensioa, bale, lasai, txalo bero bat, Zeba. Txalo. Batetik bestera Txalo pasatzeko. espontaneoa izan behar zan. Merezi hau txistiek? Bai. Bueno, vale. Bonboia gero, norri hozten dituen, Segi horrela, Julen naroa, hirugarren taula, beste kontzeptu eskutu bat, eta lehenengo arrastak dio. Lagun artean, asko egiten da. Barre. Ian, Helene, Jolasa. Jolas. Joldi, Julen, Berba. jatetxean zein zineman egon daiteke. Ona. Solasaldia. Sarrera. Joldi, Julen, Zer? Jan. Jan. Lagun artean, jan. ona zein txarra izan daiteke. Kritika. Bai. Kritika. Ona. Oso ondo, Bikain. Laurogei puntu. oso ondo. Bai, ze lagun artea ipatuta segituan. Jolas, festa. Bai, zarreran Kritikatu. izan die, batek hile astindu bestiek altura, Bai, hori da, hori da. lagun artean egiten dien. Kritika pixka bat ere, bai, Ondo. sanoa demitartean. Gu orain imintzio gilean kritiko, bai? Oso Ian ondo. Helene, ea zelan egiten dugun, Joldi, Julen bestaldean zuek, kritikoak prest, lehiakideak ere bai. Denbora. Bai, pentsatu ondo, Txaron? Bai. Hasi. Zapatillak, nahi, lupa, etzan da izerditan Lotu denak, kontzeptu guztiak. Zapatillak, etxeko zapatilla, Ez. ospitaleko zapatilla jartzen dien Nor da? Ez. pantufla hoiek Ez. edo. Opa, Julen, zerbait? Begiratzeko. Bigarren kontzeptua. Venga, bigarna. Puxama. Dirua. Garestia, Ez. dirua. Diru Bai. truke, Asko. diru bilketa, diru... Ea, Ian. Diru... Dolarra. Bai. Jode, Dolarra. bikain. Vale.
Gidatu, guia eta turistikoa eta gidaria. txoferra. Bero, Baina ze ibilgailu? Autobusen gidaria. Autobus turistikoa, oso ondo. Bai. I, azkena? Ospitalean, Bai. izarditan, zu gaixo zaude, ez. erizaina, Ez. zapatilak, pantunfla, koinak, auna utxita. Errezaue da hori dana baino. Hartu lekuen. Bai, adierazi nahi zuen oinetako medikua Mediku bat zela. oinetako podologoa. Podologoa. Bai. Podologoa, bai. Ondo. Bestalde, Oh. Ian, segulakoa dolarra nola adierazi duzun telepatikoki. Isili, isili. Guztiz. Eritzi zaio. Bi, ederto, 40 puntu. Jordi eta Julen, beste nahi guztia erraza baita, zuek orain lanean, noski. Eta beste Julen eta Naroa Tolosarrak, estreinekoz, iniziak aproban, bota proposamenak, Debora. Pentsatu ondo, Eta hasi lanean. Hasi. Ondo. Aerobik. Baina zer da hori? Toalla. Histeria. Esteria oso, no? Rock, metal, Heavy. kontzertua. Bai. Horagarri. Ia, Aquapark. Ez? Montaña rusa. Eski. Ez. Trineo. Oso ondo. Venga, beste eso zer. Goitibera. Bai. Goitibera. Goitibera eta... Eta animatzailea. Zalegok. Bai, Animatzailea. bai, Oso bikain. Horagarri. Oso ondo. Jordi, oso gorputza ondo astinduta, Bai, bai. Bateko esterila, besteko goitibera. Bai, Eta bai. Julen melena gazintzen ikusi dugu. Azkenean. Estilo badekat, Hirurogeina oso ondo bitaldeak. Horagarri. Julen Aroa, saskibaloi jokalariak. Nabari da dila, Hartu lekua, mesedez. Ian Helene bestaldean. Bai, barren. Ea iruko bat sartzen dugun, bai? Debora. Hazen. A ver, zine eso. Hasi. Negar. Negarrein. Malkoak. Umea. Kuna. Zehaska, ondo, bai. Frakak. Altxatu. Sakua. Saku lasterketa. Bai. Hirugarrena. Gidaria. Polizia. Polizia. Multa ipini. Ez da izuna. polizia. ITV-a paseu, kotxea. Bai. Oso ondo. Laguntxu, eginda da, jasmatzen Bai, azten ez da. zaizegun ardin askoz laguntxu hau, ez da? Derto, bitaldeak, 60 puntu, Horagarri. batzuek. Hasi gara ondo pasatzen. Hasi gara? Bueno, hasieratik. Bai. Hasieratik, Beti, baina, beti. bai, badakizu imintzioko berezia izaten da. Eroglifikoak orain. Bakoitzak bereari eutxita, Ian Helene, Iaz Karraskar, egiten dugun ariketa, lehenengoaren para. Mikelek irabazi du, Apustua. oso ondo. Oso ondo. Pa, umeen izkeran musua, pa, izpiluan alderantziz irakurtzen dugu, ap, pustu, apustua, oso ondo. Azkeneko zeroglifiko batean pa agertu zenean eskatu genizuen musu bat elkarri, bueno. Emongo dugu. Oitura bihurtu gero da zua. Bi asmo duzkero pa. Venga, vale. Venga, vale. Guau, ze majuek. Bigarrena, denpara. Ze ona txokolatezko Iñaki, Bina, Ia, hasiko gara goitik. Iakia, Ibi. Ibirakia, ze hona txokolatezka. Ibira ez bestera batera. Birakia. Ez, Ibierakoa, ira, bi. Ah. Bi ira izan ziteke, baina ira, bi horreitik aukera ezberdina behar ditugu. Ira, bi, Iñakiri Eñeken eñeken du. duta, ira, bi, aki, a. Ira biakia. Bati Bai. gotxuen. Jopena, musurik ez daukagu. Tira, urrengoan akaso. Berrogeita gar puntu, hori bai. Bueno, nahi ba, oie. Bai, bueno, Igual, bai. bai. Baina, Nahi bazuieten txinuek soltateko? hori beti, aukera beti da. Ba, aukeri beti dago, zuek lasai, nahi bazuie. Ondo. Joldi Julen, eroglifikoak. Lehenengoa, denpara. Bai horixe, zakurraren. Bitxanak,
Bio. Bio? Baderantzunan zati? Bio txana. Txan ez, bestera batera? Ez da txan. Ez da txan. Txin. Bio? Bio txinak. Bio. Ezin da hori. Zakurraren? Bio txa. Ez da... Bruce Lee da. Ez da Jackie Chan. Bio, lin, Nya. nya. Enuntziatu ere horregatik, zakurraren Bai. biolina esaten baita. Vale, biolinan. Jackie Chan eta Bruce Leen arteko ezberdintasuna zein da? Zehazki. Bat kultuzkoagoa, akaso? Ah, bai? Jackie Chanenak horrela arintxeagoak, ez dakit, Benetan nabil galdetzen, Bai, Bale, ikartuko dugu. Joldi Julen, bigarren hieroglifikoa, denpora. Zer, Mikel? Mara. Ze Mikel? Ma txiki, ma gorri, Marra. Non? Mara. Non? mara. Magoira. Ez. Zer adierazten du horrek? Zein Ara. horrek? Arama. Ez. Malagara. Ara ez. Malagara. Malaga. Gitxika goaz, etzan ara hor adierazten du horrek. Horma. Hor, ma, eta horra iritsita lagunduta purtsuet horma zabal. Zabal, txiki. Horma zabal. Baina horretarako iritsi behar horma horretara. Jo, lastima Joldi. Bai, katxiz. Punturik ez. Julen Aroa, zengo zer hieroglifikoetan? A ber, badakizu hieroglifaren gauzak ez da, sarrera bilela azken aldian, eta A ver, kukin ez da una zero, osea que... hori da. A ber, lasai datorren Julen eta Aroaren gana. Lehenengo hieroglifikoa, denpora. Urrengo geltokia? Buda. Buda. Bale, Buda? Ze Buda? Heldu... Ez. Gora. Ez, A. ze, bale, A? Abuda. Abuda? Abu Dhabi. Abu Dhabi. Bai. A Buda daukagu, B Buda daukagu. A, Buda, bi. Ikuste ditugu. Bikain, Abu Dhabi. Ondo? Ondo. Julen Aroa, bigarrena, denpora. Ez zait gustatzen. Bus, bas. Bai, Basamortua. bai, Basamortua. bikain. Hizkuntzak hitz egitea zer den Charles Inglaterrako erregeak bas deitzen dio autobusari. Maitasunari Cervantesek amor, bas amor, tu. Bas amor, tu ba. Maitasunez, 100 puntu Tolosara. Oso ondo. Bikain. Eta maitasunez, zazpikitxo bat orain, Joanek bidali digu, antza Astrabuduan bada, dantza eskola bat edo, dantza eskola... Ze ondo? Bai, matrikulazio epea zabaldu, kartel batzuk eta jarri dituzte, eta kartelean honakoa irakur daiteke. Ireki izan ematea. Askotan izena ematen da, kasu honetan izan ematea zabaldu dute. Gero esaten da, izena duen oro da. Bai. Orduan, aurrena izan, gero izena eman, eta gero dantza egin. Ja, bai, dantzan izana eman behar da bai, Baita ere. Dena eman, eta segi zazpiak dira heltzen. Eskerrik asko, kaloro bat. Ondo. Gure hilapaintzailea gaur, Olatz eta Inoa ez ikusi. Zeratik? Dantza ikastaruen dauzelakoan. Aritu dira, Bai. Bera gitxi egoten da, makillajen. Azkar, gutxi behar da. ez da? Gutxi behar du da, gero guk hemen, egun Dantzan dana. egiteko Claro. musika pixka bat orain, akaso? Benetan. Azpeitia, presa daude? Azkoitia, barkatu, azpeitia esan dut. Ni luzeko esku atxede esku honetan dago. Badabil. Badabil. Nik ez dakit jotzen. duten, nik bai. Badakizu? Karo. Jo, eta orduan zergatik jo du nik. A ber, gero neuk. Vale. Vale. Horna. Akorde bakarrarekin. Oso ondo, txalo, Oso ondo. Lamirre bakarrik. Lamirre bakarrik. Akorde honek, ekarrez alako modin bat? Ia, Ia. bai. Zuek akorde. Gurekin, noski. Ian, Helene. Lehenbiziko eskua esaldia. Ruper Ordorikak. Igual bere kantu bat ere jo behar dugu, Ia da. Ruper Ordorikak bazekien. Nola du izena, La Sala dantza konpainiaren proiektu berriak. Now, Shine, Alive, The Fight. Alive. Alive. Ez? Shine. Shine. Bizdiratxu. Ondo. Lehenbiziko puntuak. Eta letrak. Zein urtetan jaio zen Pako Sagartzazu aktorea?
1940an, 45an, 50an edo 60an. 50an. 50an? Ez? 55an. Ez da ere bigarren errebotea, Tolosa? 40. Ikain. Oso ondo. R. Itzaldi ederra. Egin zuen Bai. zinemaldian, bai, bere gurasoak baino zarragoa zala esaten Ona. zoragarria, bai. Ze herri da ezaguna zainzuriengatik. Abaltisketa, Mendabia, Doneztebe edo Ezpeleta. Donestebe. Ez? Mendabia. Mendabiako zainzuriak. Oso ondo. Oso onak. Ruper Ordorikaren kantu batetik ateratako esaldia hemen. Aurrera ingo dugu noski. Ian Helene. Nola esaten da? Itzuli ipurdia, Gernikan. Buelta ipurdia, ipurdi gora, txiri buelta edo kikimera. Vale. Txiri buelta. Txiri buelta, emun, ez? Ipurdi gora. Ia, Buelta ipurdia. kikimera zen ba? Ikimena kikumbera be bai. Baita ere. Bai. Ian Helene, aurrera. Bai. Zein lurraldetan dago pasabide hau? Bizkaian, Zuberoan, Nafarroan edo Araban. Araban. Nafarroa. Ze pasabide da, Julen? Uste dut Irunberrikoa dela. Bi aizpe, gor? Bai, nik esango nuke be bai, bai. Hori, bi aizpe, bai, Bi bai, aizpek, bai. Irurtzun ingurua. Bai, bai. Bueno, askatu nahi dugu hau? A ver. Ez, ba aurrera. Ian Helene. Zein pelikularena da soinu banda hau? Karibeko piratak, Indiana Jones, Erazunen jauna edo Harry Potter. Eraztunen jauna. Indiana Jones. Ai, antxe Indiana. Urrezko kalizaren bila. Ez dut ikusi bapez, honetatik. Baten bat, bai. Ruper Ordorikak bazekien. Ioldi Julen, saiatu nahi duzu askatzen? Oraindik ez. Ai, lasai. Nola jarraitzen du Olaia Intziarteren kantuak. Lotxaz, elegantziaz, arrokeriaz edo importantziaz. Lotxas. Lotxaz? Elegantziaz. Bere ere dotorea baita. Oso ondo. Olaia. B pare bat, eta honekin? Banekien inon ere ezela arantza Gabeko. arrabarria. Arrabarria. Zailen eginda. Bai. Arro ez. Bueno. Ian Helene, aprobetxatu. Beste egin dago lana ere. Zenbat bizitza ziklo ditu perresilaren landareak? Bat, bi, lau edo bost. Bi. Jupa. Bazen egiten hau, Eta honekin? Ruperrek kantatutakoak irakurriko ditugu? Bale, baseatuko gara. Jaba? Banekien inon ere ez zela arantzagabeko arroparik. Arropa, Zailen egiten zabiltzien. Bai. Venga. Musika gehiago. Nola jarraitzen du ETS-ren kantuak? Bide osoan, mundu osoan, bizitza osoan edo bidaia osoan? Vale. Bizitza osoan. Arantzatxoa aterako dugu? Oin bai. Banekien inon ere ez zela arantzagabeko arrosarik. Oso ondo. Hori hobeto geratzen da, ez da? Bai! Ai, komodina. Komodina! Haupa, Ruper! Zargori zen orain lambroda. Bai, hau oso politxea eukantie. Bai. Txalo ero bat, ez da?
Neure kanta guztoko nataltu da. Ruper maite dugu. Ruper etorri lehiatzera, mesede. Ruper etorri gabe ikustera. Bigarren eskua, komodina banatu dugu, biderdi zelok eginda, Ioldi Julen. Ia zegoen buruaren zatere egiten dugun. Eta horrela ibiliarren eskara zora biatzen. Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman. Roy Orbison zoragarria. Zein urtetakoa da Pretty Woman filma? 80, 85, 85, 88. 80. Osondo. Pretty woman. B. 8 maieni, bai, goratzen dut. Zein urtetan kaleratu zen iPodaren lehen bertsioa? 87. Berrebotea, Julen, narba. 2001. Osondo. Izan zenuen, Julen? Ez, Galere jakin. ni MP3 beti. Bai, za. Ioldi Julen zemen ganagoaz, eta jarraitu egingo dugu. Zein da Belakoren kantuenen izena? Orain, White Lies, guk emanez Lantz. White Lies. Errotea. Eske, ez dakit. Orain. Osondo. Bai, White Lies izeneko bat ere badute baina. R. Zein izan zen RIP musika taldearen lehen izena? Infinito, doble zero, error, cadenas. Apa, Julen. Segunduke 00. Osondo. Gure rockerue. Ondo. Ari gara, pixkanaka. Jarraitu egingo dugu. Nola deitzen zaio txapel mota honi? Luxanka, Ruxanka, Fuxanka, Uxanka. Luxanka. Errebotea, Julen, narba. Ruxanka. Beste errebote bat. Vale. Ba, Fuxanka. Ba, Uxanka geratzen zena. Bale, bestugu punturik banatuko, ele hori agertu da eta aurrera egingo dugu. Zenbat urterekin hiltzen Tutankamon? 19, 29, 30, 35. 30. Julen, naroa. 29. Ian, Helene. 19. Osondo. I. Ba, eskua askatzeko aukera geratu da. Eta horrela ibiliarren, eskara zorabiatzen, Ba, segatuko gara. Osantzene Ormazabalek umentzako idatzitako lerki baten. Zatitxua da. Gure burua, biribil borobil, bueltaka dabil. Zuzena da? Bai, bururako letra bat gehiago. Bai, Dago? hori da. Ioldi, Julen, musika! Zer entzun duzue? Guk zer uka ura, uka gura amua. Gura. Gura. Osondo. Zeruka, ura. Erromerian. Ba, askatzeko aukera eskua? Bai. Gure mundua biribil, borobil, bueltaka dabil. Zuzena da? Osondo. Mundua bai. Ondo zaiatuta. Bai. Bururako letratxu bet falta. Mundua bai, bale, komodina, Ioldi Julen bikain. Julen eta Naroa, beste komodintxo bat, puntu zondo gabiltza, Baina, hau zuen eskua, tantarik tanta, asmatu ahoko orapilo hau. But though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer. Let it be. Zein urtetan kaleratu zuen The Beatles taldeak, Let It Be kantua, 1960an, 60an, 70an edo 80an. 70.
Osondo azken fasaikoa bikain. Berit bi, ze polita. Aurrera. Zein da Slump doktorea anime telesaileko protagonista nagusia? Badakizu? Ide. Alare, arale, arele edo alere. Gozako atideak. Bai? Arale. Arale, Oso ondo. arale, ale. Arale, txan, pon, pon, pon. Gaztiek zari, Guk hau ikusi du. Guk hau ikusi du, dotafon eta arale eta... Izena bai, Euskal Telebistan. arale izena... Zoragarria, ondo. Bai, oso ondo. Aurrera ingo dugu, noski? Zein udalerritan dago Ekaingo lezea Itziarren mendaron Elgoibarren edo Deban? Ez dakizu ondo esatezu. Ondo esatezu. Kostanian ingertu nik uste. Nik uste baiet. Bai. Deban. Haupa zuek. Oso fin. Behatza. Ez bakizu? Baurrengo galdera orduan. Ez. Nola jarraitzen du Esti Marquezen kantuak? Bizitza, bidea, uda, topera. Bidea. Bai? Bidea. Ez Bizitza. Bizitza. Ondo? Ondo. Saiatu nahi duzu? Julen eta Naroa, aurrera zuekin. Estatu Batuetako zein estatutan jaio zen Ella Fitzgerald? Ohioan, Missourin, Virginian edo Arkansan? Missouri. Ez? Virginian. Oso ondo. Oso ondo. Horrela esan behar omen da, Arkansa. Arkansa. Askatu nahi duzu, Ez. Gaba? Esatezu... Bueno, Bai. gero esango zut, gauze bat. Nongo kartzelan egon zen preso, Angiolillo anarkista. Belauntzan, Bergaran, Beasainen edo Bermeon. Bergaran. Oso ondo. Orain gaztetxea da hor. K letra, tantarik tanta, asmatu hau korapilo hau. Hau korapilo bat, alegia. Tantak ere aipatzen dira. Saiatu nahi duzu, Ez. Ez. Segi ba. Nola esaten da arrokeria, eibarren, tentekeria, zutikasuna, Ez dakit. jaikitasuna edo tentetasuna? Zein? Tentekeria. Ez dakite. Zer esate. Tentekeria. Ez? Zutikasuna. Ez da hori. Enteretasuna. Tentetasuna? Jaikitasuna da ba. Jaikitasuna apuntatu zure urrengo monologun sartu berzu. Bai, za? Venga, ariketari Hitz hori. harriko txutez. Ados. Hitz hori, Erronka, sartu berzu. jaikitasuna. Ondo. Jaikitasuna, tak. Ze urtetan sortu zen Levi's marka? 1905ean, 1915ean, 19berrogeita edo 1902an? Behatza dago? Bai, noski, bai, Tolosarra. Ez. Nik uste dut. Bai? Erantzun bat? Venga, bota, gora. 15. 1905. Ia 853. Oso ondo, meretzi, herrialde. Tomat praka, arrezkero. Saiatuko gara, bale? Oso ondo. Euria kanta... Ez da jasutik eta erreka etxanda. Bueno, Ondo, hausart. Joldi, Bai. Julen, horretar etorri gara. Bai. Julen Aroa. Ia honekin. Zein urtetan sortu zen lehen Windowsa? 1980an, 85ean, 90ean edo 95ean? Oso behan daitz, ez? Zuko atideak gauza. Baina, 80 gotagot. Vale. 80. Errebotea. Vale. 85ean. Ia, Larota bostien. zondo. Windows. Eta? Berriro saiatuko gara. Guazen ba? Euria kanta...
Esteia zutik eta erreka etxanda, baina. Lehen etzen zuzena, orain, ez da ere. Bueno, badezpa. Ja, kolatzen, eh? Bigarrenean bai! Polita izateke. Baina ez ez. Bada. Musika! Norekin kaleratu berri du Sara Zozaiak abesti hau, Bengo, Txiltxoko, Jofe edo Ben jartekin. Bengokin. Bengorekin. Oso polita kantua. Eta honekin? Oin bai. Venga, guazen. Euriak kanta, odeia zutik eta erreka etzanda. Ez teia barik odeia zen? Bai. Komodin batzu ez ere, Julenetan Aroa. Ba, komodinak banatu ditugu talde bakoitzak berea dauka, puntuetan aldea. Markagailuei begiratu eta 260, Ziken eta Mundian, Usurbil Bilbon, 560 Tolosan. Komodinekin datoz, bakoitzak berea dauka, ondo erabili beharko, zein da zuzenan, lehenengo taulan, lehenengo errondan, Oteizaren lanak. Nahi ditugu. 8 kontzeptu zuzen dira. Asmatu behar, aizaren orraztia, bakearen usoa, Mikelatx eta Atarrabi, une espirituala, lurra eta ilargia, apostoluak, 2 diedroren oposizioa, pietate, amatasuna, eraikuntza, hutsa, gure aitaren etxea. Ian Helene, 8 zuzen, 3 oker, deskarteren matere egin daiteke esango nuke, bota bat. Apostuluak. Arantzazun, jarri zituen, kabitzen diren beste. Joldi Julen. Bakearen usoa. Nestorrena da, Nestor Bai, Basterretxearena da, bai. Bai. Ezaguna guretzat agian Nestorren superfana garalako. Julen, Naroa. Nahetena? Bai, bota. Lurra eta ilargia. 2 piezako eskultura. Ian Helene. Aizearen orrazia. Txilida da. Tamar, empate bat, da. Julen, Naroa. Vale, zein izate du. Hutxean esan dugu ez dala, beste dozen, No, ez? seguro. Vale, ez ezin botatze du. Bai, botat. Amatasuna. Amatasuna. Itziarren dago. Oso ondo, 30 puntu daude. Planto egiteko aukera edo jarraitu Zuza matematika. egingo dugu. Plantengo dugu. Planto eta eskuratu, 30. Matematikak, batxalo Oso irudi. 30 eurekin. Bai, lekuzkan bozegoen bestea, gure aitaren Egokia. etxean, txilidaren hau ere. Bai. Ba, bigarren errondaragoaz, hortxe jarraitzen dute aldeek markagailuetan, Joldi Julen, Euskal Herriko kiroldegiak. Arriondoa, Antzizar, Neitasuna, Jose Miel Barandiaran, Koliseoa, Etxadi, Artaleku, Laritza, Fango, Usabal eta Bak. Anaitasuna. Anaitasuna, Euskal Herriko kiroldegia da. Oso ondo. Iruñean, Julen, Aroa. Usabal. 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 Ian Helene. Fango. Errekaldeko kiroldegia Bilbon. Joldi Julen. Artaleku. Irunen, Bidasoa. Antziza. Antzizar. Beasainen, Beasainen, oso ondo. Laritza. Laritza zuaiz mota badaba. Errondatik kanpo, geratu dira, Ian eta Helene. Jarraitu egingo dugu, Joldi, Julen. 3 erantzun zuzen. Etxadi. Etxadi. Donostian, Bak. Gasteizko kiroldegia. Erantzun zuzen bakarra. Geratzen zaigu taulan, aukera ona. Euskal dezakegu komodina? Noski baiet horretarako da. Hauran ziurtatzen dugu. Bai, komodina. Komodina? Bai. Ui, Bai. Barandiaran, Lazkaon, 141 puntu. Bai. Horretarako zen komodina. Guazen, Julen Aroa, 3. erronda. Zukaldaritzako telebista saioak, nahi ditugu. Txoriene,
Jantalo potolo, Sukalherrian, espagetien saltza, gastronomadak, Oian Eder bere saltxan, 14 euskal sukaldari, jateko modukoa, zopa hundi, sukalde kontuak, altza txapela. Txoriene. Txoriene, Zigor eta Patriziak aurkeztuta. atzo trufa bat zuzan dutez, Bai, makillajen, Berak txorienekuek, egindakoak? kristonak. Oh, Ian Helene, Sukalherrian. Joseba Arriñanoren saioa. Joldi Julen, Gastronomadak. Udan, Txurru eta Javi Rivero, aritu ziren. Julen, naroa? Jateko modukoa. Nola barkatu? Jateko modukoa. Ados. Ez lantzan, estik tartarra? Buah, sekulako. Sekulako. Ian Helene, Bota gure. Altza txapela. Hau ere Josebak, Arriñanak aurkeztua. Joldi Julen, Sukalde kontuak. Pelikula hau! Aizteagoenak zuzendutakoa. bai? Bota. Julen, naroa? Oian Eder bere saltxan. Aiztea Oian Eder sukaldariak idatua. Ian Helene, Nik esako nuke, sopa hundi. Vale. Sopa hundi. zopa hundi, BTV baten aserako sukaldaritza oso saioa. ondo. Eta Julen naroa azken erantzun zuzena, geratu Komodina. zaigu taulan. Komodina. Komodina erabiliko dugu. 14 euskal sukaldarirekin. 150 puntu zuentzat. Eta erabakita genituen kontuak eta markagailuak onela geratu dira azkenien. Ian Helene 260 puntu! 550 Joldik eta Julenek, Julen aroa 740! Ian Helene, ze esango dugu ba pena hartzen dugula, bai? Ze izan zarete oso bikote maitagarria zentzu guztietan. Ze hasieran ere aipatu genuen, bikote direla. Eta orain ere alazarete, miluzera etorri eta aldegin estatus bera mantenduta. 3 saiotik 2 final jokatu ditugu. Bai, Lanak oso finein, 325 euro irabazita. Ze egingo dugu horrekin bikote? Bueno, etxateko itxula pikora sartu, eta halako baten bidetxo erabati beharko Bai, da. ez da, asmoa urrun joatea Bai, baiz, bai, eh? bai. No, pixkanaka, lortuko duzu hori. Esan dakoa, oso bikote maitagarria. Zelan pasa zuie, Ian Helene, zein zen hasierako asmo eta gero ona etorri eta zer? Hasieran pasetea ronda, ez da oin ja... Guia ikusita hau. bete dugu, espektatibak bete direz, eta posik gauz. Oso Eta batez ere kirona. horixe oso jatorra dizutatez eta... Gure aldetik eskerrak emon etortziarren, Hori. eta hurrengo arte! Segi horrela bikote, mi esker! Finalerdietan, Joldi Julen eta Naroa. Bi bikote gazte, Miluzeko Julideari dagokionez, dinot? Bai, Joldi Julen, bigarrengo saioa zuena, Julen eta Naroarena lehenbizikoa, Tolosarrak fuerte etorri gara, Zazpiron bigora puntu pilatuta. Bueno, orain, markagailua gutxean, privilegio modura hori bai, erantzuten hasi sokatiran, Joldi eta Julen, zuek atxiko zarete? Eta adi, lehenengo final izango delako... Bietago bai batentzat, batzuntzat eta seguru. bai bestientzat, bai? Hori da. Orduen, sokatira hilela bizikoa. Horte hon, kiroldasuna. Bai, oso polita bai, da. ondo, Hartu ondo. lekua orain, sokatirara goaz. Denbora. Norekin batera aurkezten du Itziar Ituñok zinea zetaz saioa. Paso. Eneko Sagardoirekin batera. Jarraitu abestia, neskazarrak joaten dira. Madalenara. Osondo, nola esaten zitzaien Erromatar Imperioko anfiteatroetan lehian aritzen ziren borrokalariei? Paso. Gladiatore, kafea bakarrik nahi dugunean, ze eskatzen dugu? Utxa. Osondo, zein arte disiplinatan aritzen da Arantza Munita? Eskultura. Zuzen, gorriaz eta horiaz gain, beste zein koloretako errenkadak ditu Ugandako banderak. Berdea. Beltza, 80ko hamarkadako zeu urtetan sortu zen Amazon enpresa. 7. 34an, zenbat o ditu esternokleidomastoideo hitzak. 3. 4, zein liburu mota da surflaria Uxue Alberdi eta Susana Martinen lana. Novela. Komikia, zein herrialdetan du jatorria Soia Saltxak. Txina. Osondo, nola du izena Jon Plazaola eta Nerea Amazo protagonista dituen telesail berriak? Paso. Itxaso, zein herrialdetan sortu zen Audi automobilgintza enpresa? Alemania. Bai. Zein ekoiztetxerekin batera egin du Archipelagoa telesail podcasta EITBek? Paso. Ulu Mediarekin jarraitu abestia Ireki bihotza maitia. Paso. Niretzako, Austriako zein hiritan jaio zen Mozart. Viena. Salzburgon, zein koloretakoa da Miluzeko logoko L izkia?
Urdina. Horia, zein egunetan hasiko da Rapatu 2024? Rapatu baitu! Ba, sokatiran! Julen, arroa iritsi da? Zemuz? Ondo. Zemuz, ze estreño nahi zuien. Bai, Etorri aurretik nabarmen orain sokatirako urduritasun hauek eta. Bai. Bueno, Julen, zer? Irribarre hori galdu barik, ezta? Bai, gusta. Ondo, finalik ez, urrengun naro basegun zain, bai? Bai. Eskerrik asko, bikote! Oikote, esker! Estreinakoz, Julen eta Ioldi sokatidan aurrera egin, eta finalera iritsi gara, pozik ez da? Oso pozik ere. Aste santoko kuadrilli eze egongo da? Bai? Zain, tra nahi dugu, dirutxue. Arro egongo dira, ez esango dute. Justu ibiltzen gera etxe merkeen aurkitzen. Bai? Ontan ibiliko gera, ja. Gaztelu bat hartzeko? Ematen du, adibidez, Erne, gaur, zakuan jokoan, 52.000 eta 600 euro. Zentzun dut, bomboiak, polboroiak, jertxeak, askoitin salgai, haupa zuen, ikasbidaia. Zelan da, Instagram? Bai, nola zen? Zelan da Ikasbi Instagram? 24. Ikasbidaia.24. Vale, zuek sartuta. Like eta hori guzti. Zuen erosketak egin. Hori bakarrik ez, erosketak bakarrik ez. Zuek, venga, tara, aplikazio edana, miluzoko aplikazioarekin gebrekin jolas egiteko aukera. Azkarrenak saria. Euskal Herriko azkarrenan ordan jakin nahi dugu. Astero saria banatzen ditugula. Julen, Joldi eta zuen kasuan, 11koa ondo osatzeko ariketa egin beharko duzue, eta urrezko galderaren erantzun zuzen emon. Bai? Sorteo non. Julen, Joldi, Bustokeko jaialdian parte hartu dute. Denbora. Joe Cocker. Bob Dylan, egon zen? Janis Joplin? Bai. John Lennon? Usakit. Man. Jimi Hendrix? Elvis Presley? Neil Young? Madonna? Melanie Safka? Bai. Van Morrison? Richie Havens? Amaikoko osatuta giaztatu egingo dugu, iazte moduzko ariketa izan den, Bustok jaialdi 79. urtean ikaragarria, 3 akats. Batzuk oso mitikoak, euren eszenaratzeak historiara pasatu dira. Hiru akats. Osea, que bat ondo, eta beste bat ondo. Ya está. Bost akats. Osea, que oiek, eta lehengoko aldatu dituguna hor. Jimi Hendrix izan dugu. Azken segundoak, denbora. Julen, Joldi, urrezko galdera. Aurrezko galdera. 11 hauetatik, bik Kalakan taldearekin eta Altsasuko ikastolarekin harremana dute. Denbora. Kalakata? Altsasuko ikastola. Zemuz, Julen, Joldi? Bueno, zalantzak. Zalantzak, urduritasunak, dirutza, jokoan, horrek ere eragiten du. Bustokeko jaialdia. Hippie asko bertan, eta musika ona be bai. Peace and love. Hori da. Eta gauza gehiago. Bai.
ezezkotik baiezkora ekarrita, baina gero konturatuta bostaka txiru eta ezezkora bialdu dugu berriro John Lennon. Aldaketa zuzenak izan dira? Beatles taldeko ikurrak taldeko barne arazoak argudiatu zituen Woodstocken ez egoteko. Elvis, bai? Edo ez? Ez, zuzena da. No jarrita, rock'n'rollaren erregea bai, baina etzen jaialdian izan. Joe Cocker, bai? Bai, horixe, ahots bereziko abeslariak jaialdiaren azken eguna ireki zuen bere emanaldiarekin. Jimi Hendrix. Bai. Julen bai, bai. Bai, bere gitarrari zu emanaz, 3. egunean hartu zuen parte berak. Bai. Madonna ez? Gaztetxoia baitzen, Goiztxo igual Madonnantzat. 11 urte besterik ez zituen, garai hartan. Eta begira orain, zen badituen. Bueno, mitiko esan dugu Joe Cockerna eta Jimi Hendrixena. Bai. Janis Joplinen esate baterako? Bai? Mitiko hau ere, jaialdiko 2. egunean aritu zen. Bueno, berea hilko ziren bat eta beste. Richie Havens. Bai? Neil Young, jaialdiko azken egunean, Richie Havens berriz lehenbiziko artista izan zen jaialdian. Bob Dylan. Egon zan? Baiezkoan jarri dugu, naiz eta Woodstocken bertan bizi, etzen jaialdien izan bera, gero Melanie Safka baiezkoan jarri dugu, eta barkatu ezezkoan jarri duzu alegia eta baiezkoan behartzuen, eta alderantziz, Van Morrisonekin, baiezkoan jarri eta ez Belfasteko lehioia, etzen jaialdian izan. 200 euro. Julen jaialdi, 200 euro horiek 1000 euro. Bihurtu daitezke, urrezko galderaren erantzun zuzena jasota. 11 hauetatik bik, Kalakan taldearekin, batak, eta Altsasuko ikastolarekin, besteak, harremana dute. Julen, Madonna jarri dazu, ra! Bai. Bai. Famatoa dira, abestia. Aldapeko sagarraren adarraren puntan. Madonnaren mundu biran, Kalakan taldekoak egon ziren zuzena da? Horixe, sagarra jo abestia euskaraz kantatuz, Madonnaren 2012ko biran. Ikusten dituen nik? Bai, Zoragarria, azte zina, oilun ipurdi bat. Bale, kontatuko dizuet. Altsasuko Inigo Arista ikastolarekin harremana dauka beste batek. Ikastolaren aldeko kontzertu baten parte hartu zuen, 89 urtien, pentsa. Dataz, Van Morrison, izan daiteke. Dinon nik. Van Morrison bada, 1000 euro. Urrezko galderaren erantzun zuzen da jasota. Ze bitxikeria ala ere, Altsasuko Inigo Arista ikastolarekin harremana dauka Van Morrisonek zuzena da? Joe Cocker izan zen! Oso ondo, Julen Joldi! Baina Julen Joldi, bi izarra handiren pare, final zoragarria jokatu, 200 euro irabazi duzu, eta Miluzeko jaialdi mitiko horretan, jarraizuko aukera ere bai, apa oikote! Etxeko guztiak eskerrik asko, bueno, gurekin egotearren, hau batzuek, eta, zorionak hemen azkarrenei, eskerrik asko! Aur!